Euskal Gatazkaren inguruan gauza asko esan dira, esaten dira eta esango dira ere. Izan ere Euskal Gatazka bera modu ezberdinetan eta alor eta dar ezberdinetatik aztertu izan da filosofian, soziologian eta fikzioan, zergatik ez fikzioan ere. Eta hori egin dute hain justu gure gaurko gonbidatuek. Hemen dugun Gatazken Lorratzak izenburupeko liburu kolektiboa kaleratu berri dutelako, eta horretan 1936ko gerra eta Euskal Gatazka aztertzen dute, fikzioa abiapuntu izan da. Kuriosoa bada, eta horren inguruan hitz egingo dugu gaurko elkarrezutan eta horretarako proiektuaren koordinatzaile eta partaide noski diren Amaia Serrano eta Jon Kortazar ditugu, Gabon bioi, eta ongi etorri Amaika Telebistara. Eskerrik asko. Bastan dugun bezala, Gatazken Lorratzak liburu kolektiboaren inguruan hitz egingo dugu eta aipatzen izan dugu sarreran. Modu asko daude, gai honi, gai indartsu eta berezi honi erronka badelako ere, modu asko daude honi heltzeko. Soziologiaren bitartez esan dugun bezala, filosofian ere aztertu izan da, baina zuek fikzioa hautatu duzu, zergatik hori? Bai, bueno, fikzioak beste hainbat gai ez gain, gerrak eta gatazkak hartu izan ditu oinarri, eta guri egokiru iruditzen zitzaigun gerra, 36ko gerrari buruz hitz egiten zuten eleberriak eta narrazioak hartu, eta baita Euskal Gatazkaz ziharduten fikzio hartu, eta hori aztertzea, orain dela hamarkada batzuk memoriaren inguruko booma izan da, eta literaturaren alorretik ere aztertu direnez olako gaiak Euskal kritikagintzak ere olako lan bat merezi zuela iruditzen zitzaigun. Izan ere, Jon, lan honetan, berak azaldu duen bezala, 1936ko gerrak eta Euskal Gatazkak Euskal literaturan izan duen eragina aztertu duzue. Zer nolako ondoriotara heldu zarie? Bueno, ondorioak oso desberdinak dira, esateko. Azteko, egia esan liburu horrek atzetik historia handia daka, hasi ginen lan egiten gerra zibilaz eta euskal literaturaz, eta ondoren etorri da Ibone Gainaren artikulu bat gatazkari buruz, ezta. Ondorioak, bueno, batez ere bai gerra zibila eta bai gaur eguneko gatazkak aztertzeko eta fikzioan agertzeko modu asko dagoz. Gerra zibila hartuko bagenu gai nagusi moduan, Gerra zibilan bertan, hasiera-hasierako testuak dira kasi testu dokumentalak, hurbiletik jarraitzen da begerra. Ondoren dator deserritik egiten den refleksio bat, kasi nostalgiaz inguratuta. Martin Ugaldek guztiz aldatzen du joera realista bat bilatzen duelako, autobiografia daukagu. Gero, gerra zibila ezagutu ez zutenek beste era batez kontatzen dabe. Eta gero deitzen dugu baita ere hirugarren belaunaldikoek guztiz diferente kontatutako, guztiz diferente, bai, era berean kontatutako beste narraziogintza bat dator ondoren. Beste horren beste gertatzen da gaur eguneko literaturarekin ere. Hau da, pasatzen da dokumentalismotik, behar bada, ondoriotara pasatzen da propagandatik, mina adieraztera eta mina denona dela esatera. Modu asko dagoz. Usteot, ondorian baino gehiago gureak izan direla ikuspegiak zabaltzea. Izan ere, etu duzun bezala, asaldu duzun bezala, 6 artikulu daude liburu hontan. Lehenengo artikuluan, esan bezala, 1936ko gerrak euskal literaturan izan zuen eragina aztertzen duzue. Bigarren testuan umeta gazte literaturan gaia zelan landu jorratu den aztertzen duzue. Oso ikuspuntu ezberdinak dira, aipatzen zenuen, ez? Gerra bizi ez dutenek beste modu batera ikusten dute. Zer ikasi duzuen maila pertsonalean ere, behar bada ezenekiena edo zuek beste modu batera bizitzen duten, eta ikuspuntu berri bat hartu duzue honi esker? Hombre, nik uste hemen azpimarratu behar dena da literaturak nolabait zubilana egin dezakeela batez ere irakurlearen interesari begira, baina azpimarratu behar nahi nukeena da literaturak egiten duena dela nolabait modu estetiko eder batean gauza latzak azaldu. Orduan, harrerari begira ere hori erakargarria izan daiteke. Eta, Jonek azaldu duen bezala, artikulu bakoitzak, liburu moduan plazaratu baldin badegu ere, artikulu bakoitzak izaera berezia du egileak, bere ikuspuntua gehitu dio, eta gaia jorratzeko modu eta aztertzeko modu ezberdinak bildu ditugu. Ez genuen era batera finkatu nahi, eta libreki utzi dugu bakoitzak bere modura egin zezan.
Jon, adibidez, zuk libreki egin duzun horretan, zelan aurre egin proiektu honi eta zen nolako ikuspuntua? Bueno, bai. Kontua da, azpian dagoela 2005an Amaia eta, liburuko beste egile batzuk, Ura Palategi, Álvaro Rabelli. Gasenik ere badugu, Ebone Gainak ere parte hartu du, Xabier Etxanizek eta Álvaro Rabilik. Hortariko batzuk joan ginen Argentinara, hitzaldi batzuk emotera Euskal literatura eta gerra zibilari buruz. Orduan, niri tokatu zitzaidan, perspektiba oso emotea, eta esan uda hartan, 2005ko udan, irakurri neban, gerra zibilaz eta euskal literatura espilo bat. Eta esateko konturatu nintzen gauza asko eta asko zirela gerra zibilari buruz. Behar bada, danak batera jarrita, indartsu ikusten zirenak, ez da. Indartsu, ez dut esango gauza barri askorik, eta buenik, behar bada batzuk ikusi dabe autobiografia, beste batzuk ikusi dabe gerra Bernardo Txagaren obran, ez? Baina dana batera jarrita hor orfeoi handi baten soinua dagoela ikusten da. Asko irakurri duzuela gai honen inguruan. Zein izango zenuke dela ezinbestekoa gai honetan edo behar bada zuzeu, edo zein dela arrazoia, markatu zaituna, ez da? Bueno, nik uste dut 3 liburu direla nire iritsiz, ez? Oso esanguratsuak. Gorden Azazu Lurpean, Ramon Zaizar Bitoriarena, Soinu Jolearen semea Bernardo Txagarena, eta Antzararen bidea Jokin Muñozena, baina Jokin Muñozi buruz Amaiak nik baino askoz gehiago daki, ez? Dana dela, aipatu nahi neukez baita ere, gerra garaian bertan, momentu hartan, bizi zirela idatzi ebenak. Nik ez dut astu nahi Mañariko adibidez. Rose Bustintzak, Euskadi egunkarian eta Bartzelona, 1998an, argitaratu ebazan ipui batzuk gerra zibilari buruz. Ez dut astu nahi Txomin Arrutiren novela txiki bat, Loretxo, gauzak gertatu hala idazten ari zen egile bat zalako, ez da. Mañariko ez dut astu nahi. Guazten, zurekin izan ere, aipatu du, ez da, Antzararen bideari buruz zurekin hitz egiteko. Izan ere, liburu honetan, gainerako 3 artikuluetan, liburu zehatzak aztertu dituzue, adibidez, Gudari Sarraren gerra galdua, Zaizar Bitoriarena, Gerezi denbora, eta Antzararen bidea, ere, aipatzen zuena, berak, Jokin Muñozena. Zer da zuk ikasi duzuna, ze ondorioetara heldu zara, ze nolako ikuspuntua jorratu duzu honetan? Bueno, Jokin Muñozen Antzararen bidean badaude 2 plano argi eta berri bereizten direnak, baina era berean nahasi ere egiten direnak. Orduan, horrekin jolasten du Jokin Muñozek eleberri honetan. Niri bereziki interesgarria iruditu zitzaidan ikustea memoriaren aldetik nola garatzen zen memoria kolektibo bat eta nola oroitzen zuten bertako pertsonaiek eta horri heldu nion artikulu hau egiteko. Euskal gatazkaren inguruan, esan nahiko nuke Jokinek uzten duela, irekita uzten dituela ate batzuk gerrarekin egiten dituen paralelismo horietan. Eta oso interesgarria da berak egiten dituen paralelismo horien bidez ikustea zein alderditan izan ditzaketen antzak eta zein alderditan ezberdintzen diren. Baina, aipatzen zenuten, aurkeztu zenutenean liburua, Euskal kritikan zegoen utxune bat bete izan duzuela, nahiz eta aipatzen zenuen oraindik ere gauza asko daudela aztertzeko. Ze utxune bateko du liburu honek? Bueno, nik aipatu nahi nuke 2009an okerrez balimanago Euskaltzaindiak egin zuela udako ikastoro bat gerra zibilaren, euskal literaturaren inguruan, eta 2005an Eduzlaietak eta Ibone Gainak antolatu zutela UEUko ikastoro bat euskal gatazkari buruzko literaturaz. Horretaz gain, egon dira euskal kritikariak, gai hau landu dutenak, baina egia da gazteleraz egin izan direla gai honi buruzko lan asko maila internazionalera zabaltzeko aukerak ere izateko, ezta. Nik uste dut, honekin batez ere euskal irakurlea izan degula buruan eta euskaraz memoriaren inguruko lanak egiteko ahalegin bat eta zabaltzeko ahalegin bat egon dela batez ere. Literaturan izan ere 1930ko gerrak eta euskal gatazkak interes berezia izan du eta interes berezia piztu zuen. Zergatik uste duzue izan duela inbesteko interesa eta inbesteko importantzia literaturan?
Bueno, ez dago dudarik, osea, historian eta bizitza garrantzia badu, ez dago beste remediorik literaturan ere garrantzi izatea. Han, bizitzan itzala izan badu, eta agia da, uste dut, gure gurasoen, gure aitoan amumen tragedia bat gertatu izan bada, eta gure tragedia ere izan bada gatazka, horrek izan behar duela bere isla literaturan, eta behar bada oraindik ez dugu izango obra borobil famatu hori, baina garbi dagoena, lehenago esan dizudan moduan, hemen badagoela orfeoi bat, badirela ahots desberdinak kantatzen gure tragedia bat. Memoriaz ari garenean, esango zenuke ezinbestekoa dela Gudarizarraren gerra galdua aipatzea, Zestar Bitoriarena aipatzen zenuen aurkezpenean, ez? Memoriaz ari garenean ezinbestekoa dela hori ere aipatzea, ezta? Bai, niri iruditzen zait, oro har Zestar Bitoria idazle bezala memoriari buruz hitz egiten dugunean ezinbestekoa dela. Bai, Gudarizarraren gerra galdua, eta liburu honetan Urrapalategik egiten duen irakurketa metaliterario gain, oso narrazio realista delako, baina berdin aipatuko nituzke eta beste estetikoki ezberdina den 11 pauso edo bihotz bi, nik obra zehatz bat baino idazle gisa iruditzen zait ezinbestekoa dela Zestar Bitoria, Atxaga, Jokin Muñoz, Arkaitz Kano eta beste batzuk diren bezala. Ez dakit dagoeneko iritzirik jaso duzuen, kritikarik jaso duzuen? Ez dugu jaso. Esango zut, lehenago esan dutzu baita ere Bilbide luzeko lana izan dela hau. Eta egia esan Argentinan egon ginean La Platan, honen lehendabiziko zirriborroa aurkezten, han arek, lan honen lehendabiziko zirriborroak interesa sortu zuen, eta haren ondorioz adibidez tesi bat zuzentzeko aukera izan neban, dana dela zuzendu laguntza moduan, eta Ramon Zestar Bitoriaren, hain zuzen ere berriro, Gorden Azazun lurpean lantzen zuen hango tesi egileak Mariela Sánchezek. Ez dugu jaso, ez dugu jaso, baina, lasai gagoz, ez uste hor nik hemen bai memoriari buruzko teoria azaldu dugula, Amaiak azaldu dau, egia esateko alik eta modu egokienean, eta gero beste batzuk egin dugu izan duguna, ez da, baina, etorriko dira, egongo da elkarrizketarako beta eta lasaitasuna. Memoriaz ari gara, memoriak beti izan du importantzia, baina are gehiago gaur egun, memoriaz hitz egiten ari gara etengabe, ez da kasualidadea ere, une honetan atera izana liburua, ze karperin dezake prozesu honetan, izan ere prozesu politiko berria, testuinguru politiko berria bizi dugu, memoriak oso garrantzia oso handia du une honetan, ze karpen egin daiteke honen bitartez ere? Hombre, nik uste dut garai batzuk modu kultural batean iraun dezaten ahalbidetzen duela liburuak, eta ez duk esan dezun bezala garai berri baten hasieran gaude, baina horri buruz hitz egiteak eta idazteak beti ematen du aukera berri idazketa, berriro ere elkarrizketaren bidez gauza berriak sortzeko, eta literaturaz ari garela gauza berriak sortzearena berezkoa du orduan. Memoriak importantzia badu, esan genezake gero eta gehiago duela memoria kolektibo horrek? Dudarik ez, azken batetan memoriak narrazioak sortzen ditu. Eta narrazioa da azken batetan berriro, historia, gure bizitza kontatzeko modu bat. Orduan ikusi beharko dugu nola kontatzen dugun gure bizitza, ez. Eta azken batetan iruditzen jata memoriaren narratibitateak garrantzi izango duela. Eztabaidan dago gure narratibitatea, eta beraz, iruditzen jata liburuak egingo duena behar bada, eta liburuan behar bada ez dago askorik, ez dugu ontan askorik sakondu, baina bintzat aipamen batzuk egin dira, ez da, memoriaren, narrazioaren inguruko eztabaidaz. Eta uste liburuak behar bada hor gai hortan zerbait esan egiten duela. Bintzat esaten du nola ikusitan, zelan egindan orain arteko gure memoriaren kontakizuna. Eta zelan uste duzue, ikusita orain arte zelan egin den, zelan egingo da hemendik aurrera? Hori jakitea ez da oso erresa, baina aurkezpenean azaldu zen bezala iruditzen zaigu gerrari buruzko, 36ko gerrari buruzko narrazio gintza ahultzen joango denean Euskal Gatazkari buruzkoak hartuko diola lekua.
Zer da ikasi duzuena maila personalean lan honekin? Behar bada zerbait ezagutzen zenutena, baina beste modu batera ikusten zenutena, zer da, bai zuretzat eta bai zuretzat, maila personalean jaso duzuena lan honekin? Bueno, niri interesgarria iruditu zait, batez ere ikustea, 37tik hasita gaur daño euskal narratibaren garapena, memoriari dagokionez eta bi garai hauei dagokionez nola garatu den, oso ezberdina da, garai hartan bizi ziren autoren idazlanak ikustea, eta gaur egungoak denboraren poderioz ere ikuspuntu aldatzen da, beste belaunaldi batzuk dira, ausartagoak denborak ematen dien aukera hori baliatzen dutelako, eta niri pertsonalki interesgarri iruditu zait hori, ibilbide hori ikustea. Jon, zure kasuan? Bueno, nik libro baino gehiago berriro prozesuaz hitz egingo nuke, ezta. Hemen talde bateko partaide batzuk agertu gara, baina talde lan zabal batetan ari gara lanean. Eta egia esateko liburuaren prozesuak asko lagundu nago jentearekin lan egiten, gauza asko ikasten. Amaiak esan daben moduan egia da ikusten dela nondik gatozen eta non gauzen, ezta. Esan gutzut, hartzen badira lehendabiziko narrazioak, narrazio manikeoak dira, teknikoki ez dago ondo burutuak, eta ikusten badira azkenengoko nobelak, azkenengoko nobelak dire monumentuak, ez? Horri alderen aldetik eta pisua dake, horri alde pilo bat. Hau da, euskal nobelagintzak aurrera pauso handiak eman ditu. Eta ikusten da horixe ez, bidea zelan egin den, ez da. Prozesua zari zarela, hautaketa zelakoa izan da, izan ere euskaraz lan, hainbeste lan ez daude, zelan bizi izan duzu hautaketa prozesu hori, ez da erraza izango ere hautatzea bat ala bestea? Obrei buruz galdetzen duzu, ez, egia esan, nahi genuena izan zen artikulu batzuk izan zezaten ikuspuntu orokor bat, eta hor daude lehenengo hiruak, bai Jonena, bai Euskal Haur eta Gazte Literaturaz Xabier Etxaniztek eta Manu Lopezek egiten dutena, eta azkenekoa Ibone Gainak Euskal Gatazkari buruz egiten duena, eta gero beste hiru obren hautaketa izan zen, pixka bat lehenagotik landuak zeuden taldekidei buruzari naiz, ikerketa taldeko kide batzuk jada landuak zituzten lan batzuk izan ziren, eta ezinbesteko ikusten genitun Saizar Bitoria egotea, bestetik gerezi denborak badu bere izaera berezia euskal literaturaren, memoriari buruzko euskal literaturaren panoraman, hor agertzen dira anarkistak, ikuspuntua ere nahiko parodikoa, ironikoa da, agian beste garai batzuetan hainoiko ezena, eta Jokin Inozen Antzararen bideak izan duen harrera ikusita horregatik izan da bai. Argi dago ilusioz ekin diozula proiektu honi, baina zentzotasunaz, beldur pixkat ere ematen du, erronka bada. Egia esan... Beldur positiboa. Bai, lehen hurbilpenak izaten direnean beti daukazu halako beldur bat, beste norbaitek ikusten dituen gauzak zuk ez aipatzea, edo aipatzen direnekin guztiak ez ados egotea, baina nik uste hori dela lehen ekarpen batek sortzen dituen arazoak, ez bai positiboki eta bai negatiboki. Ardura handia da. Batez ere gaiagatik galetzen dut. Memoria kolektiboaren gaiak indarra badu, importantzia badu, une honetan are gehiago, beraz horrexegatik bildur pixkat ere ematen duen. Nik lehenago esan dut da moduan ikuste dut ensaio asko inditugula liburu agertu horretik, ez da, hau da, La Platan zenbat jente zen, ez dakit, 300 pertsona. Beraz, 300 pertsonaren aurrean hau aurkeztu gendun. Eta zer reakzio ikusi zenuten? Oso positiboa, lehenago esan dut da moduan interesa handia sortu zen, ze ez da jakit, jenteak ez daki euskal literatura, ze euskaraz egiten denez, ez du, naiz eta gero itzulpenak egon, nik uste dut Atxagaren kasua Atxaga ezaguna da, oso ezaguna da, Saizar Bitoria itzulita dago, baina ez da izan duguna, Jokin Muñozen lana bera ere argitaratuta da, baina ez da ezaguna. Orduan, nik uste dut jenteak beti interesez begiratzen da bela, ez da. Orduan, azterketa hori pasatu gendun. Eta gero, egia da Euskaltzaindiko kongresu hartara gurekin batera ziren batzuk, hemendik ara pasatu ziren, beste batzuk sartu ziren, eta orduan, nik uste, rodaje handia egin dugula, eta gauzak, egia da, egongo dira utxuneak, egongo dira perspektiba
okerrak, iritsiak behar bada zehaztu beharrekuak. Bueno, baina nik uste dut lana taiuzkoa dela, berri dinozu 2005an hasi ginen lanean, behar bada igez argitaratzeko moduan zan liburua, ez zen argitaratu, eta, bueno, nik uste buelta asko eman dut zegoz liburu horri eta gaiari, eta ez da erreza, badakit ez dala erreza. Baina, bueno, gerra zibilari buruzko literatura nik uste dut hori nahiko zehaztuta daukagula bai teoriaren aldetik eta bai praktikaren aldetik, eta gaur eguneko gatazkari buruz dagoen artikula uste dut zentzu handikoa dela, sakona dela, eta behar bada horrek behar bada ekarriko ditu zehaztapen batzuk, baina bueno, defendatzeko modukoa bada eta defendatuko dugu. Nik gauzatxo bat gehitu nahiko nuke bakarrik, egia da lehen aipatu duten bezala denborak distantzia bat markatzen duela, gerrari buruz hitz egitea errezago egiten zaigula gaur egun beste belaunaldi batekoak garen hoi, eta horri izatekotan Euskal Gatazkari buruzko ikuspuntuak ezberdinak izango dira taldekide bakoitzaren artean, eta zentzu horretan izan daiteke akaso eztabaidarako aukera ematen duena, baina edozein kasutan lan literario ez ari gera, eta naiz eta bakoitzaren iritzia presente egongo den ez dut uste. Zer da, hasen finean, irakurlearengan piztu nahi duzuena lan honekin? Ze sentimendu, erreakzio nahiko zenukete piztu pertsona batek liburu hau irakurtzen duenean? Erbada gogoeta piztu edo? Bueno, nik uste gogoeta bai. Batez ere gero, badago kontu bat, behar bada oinarrian dagoena eta da informazioa eman. Ahalik eta informazio gehien, ahalik eta hobeto. Bueno, zure kasuan ere hori gertatzen da, kazetarien kasuan ere gertatzen da. Orduan, nik uste dut hori oinarrian dagoela, ez da? Guazen informazioa ematera, guazen guk dakiguna erakustera. Gero, hortik aurrera, eztabaida piztu nahi dugu, egi esateko ez da, berez, eztabaida sortzeko liburu bat. Baina bada, nik uste dut jakimina sortzeko, bada alegin bat gerra eta gatazkari buruzko literatura ezagutzeko konbite bat. Nik uste dut batez ere hori importantea dela, ez da? Oda, jenteari esan hau dozu, atea zabaldu, irakurri ezazu, nahi baduzu. Eta hemen, bada baita ere, eztabaida bat, behar bada, gure ganetik izango dena eta da memoriaren kontua. Batean irakurketa proposamenak dira. Oso ondo, Amaia Serrano Jon Kortazar, mila esker Hamaika Telebistara etorrezanatik eta zorte hon, liburuarekin ikusiko dugu eztabaida sortzen duen